Shakespearen lanen bertakotzen maila omen da kultura baten garapenaren neurrietako bat. Shakespearen sonetuak lirikaren gailurrik bikainenetarikotzat jotzen dira, eta kultura gertakari handitzat hartzen da obra hori beste hizkuntza batera ekartzeko saio bakoitza. Juan García Garmendia literatura itzultzaileak aspalditik jardun du buru-belarri soneto horiek euskarara egokitzeko ahaleginean. 15 bat urtez landu eta orraztu ditu, behin eta berriro, 154 sonetoak. Etxeberriak edo Lauaxeta, Lizardi zein Lazarraga eta Are Leizarraga, Aresti naiz atxular. Juan Garziak horienean jodu atea kox-kox, baina ez gutxiago Beñat Etxepareren erritmo errimetan edo ahozko tradizioko ereduetan, bertsolaritza zaharrean edo orainagoko idazle naiz itzultzaileen ekarrietan. Soneto hauek irakurri entzuna ahala, gure kultura literarioaren soinutxo hori antzematen da, kultura unibertsalarekin parez pare mintzatzen jarria. Sortu berritan heldu zion Mikel Laboa katedrak proiektu honi. Testuarekin batera euskal kulturako bestelako arte hizkuntza batzuk ere hitzezko hizkuntzaren jai honetara gogatzeko ametsaren atzetik. Amultxuago zara trenpu Bistakoa da poesiak eta lirikak bereziki lotura zuzena dutela musikarekin. Eta bada proiektuan beste partaidetza bat arte horretarako ere. Joxean Goikoetxea musikariak, berak sorturiko doinuz, kanta bihurtu ditu sonetoetariko batzuk. Eta euskal kantari multzo ezagun batek jarri dio ahotsa Goikoetxearen beraren musika moldaeraz eta haren gidaritzapean. Paco Ibáñez, Pierre-Paul Bertzaitz, Olatz Prat, Einaute Lorrieta, Mikel Urdangarin, Estitxu Pinatxo, Peti, Amaia Azkue. Eder horok noizbait galtzea sari, zori zein bere sasoiena da. Horra zirkulua osatua. Mikel Laboaren ume direnek jarri diote soinua bardoaren hitz euskaratuei. Laboa katedraren eta Aztarna argitaletxearen proiektuaren ekimenez. Kanta bihurturiko ez gainera, bada hala ere doinu gehiago. Maitasun lastan ekin indar berriz, ez da dinkamurs iredazta gura. Gaurkoz berdindu xeharren janariz, dakian bihar zorrotzago gara. Aizena izan. Errezitazioetariko beste batzuk musikaz girotu eta apainduak doaz, bereziki landurik. Orain 20 urte kunplitu berri duen Aztarna argitaletxeak, bere lan eta argitalpen guztietan egin izan duen moduan, arte-artekotasuna bultzatu nahi du. Noizbait zuk naukezunean gaitzetsi, ez deus iritzirik begi zohotzez. Zure favore duket buru hauzi, zintzo aitortuz zu, zin hausle hor. Diskoaren alderdi plastikoa zala, Koldobika Jauregi artista bikaina arduratu da, bai diseinuari eta bai irudiztapenari dagokionez. Ene galtzea, zuri aintza gordin.
hala ni ere galtzez irabazle. Bedatzaren pare loratu zaigu proiektua. Letratik ahotsera eta musikara eta irudira. Shakespeare euskaraz arnaz berritu eta euskara Shakespearez. Nola eskertu kantari, musikari eta errezitatzaileen lana. Haien artean Pako Ibanez gurea, Mikelen Xinaurri oraingoan. Hain ederki soinu piztu baitute denek tinta zahar betiereko hau. Tamala, Mikel Laboa haragiz gure artean ez egotea. Zezelkatuko zigun lekeitioren bat, eta dastaraziko izarren hauts letezkoa, lau haizetatik, lau haizetara,